Jan eta jan, baina gozezen ala ere. Opala! Aste artean, bi udare zeharkatu zituen. Aste artean? Bi udare. Ongi, Beldartxo? Bai. Ez? Jan eta jan, baina gozezen ala ere. Nola joango gara? Bai. Asteazkenean, 3 aran zeharkatu zituen. Asteazkenean? 3 aran. Ondo. Ongi? Ongi, Beldartxo? Bai. Ez? Baiz, jan eta jan, baina gozezen ala ere. Eta nola joan behar dugu orain, Beldartxo? Jan eta jan? Bera? Bazen bera. Ostegunean? Bat? Bat. Hiru! Eta 4 marrubi zeharkatu zituen! Ongi! Ongi, Beldartxo? Ondo! Ez? Oraindik ez? Jan eta jan, baina gozezen ala ere! Eta nola joan behar dugu orain? Hangoian badago? Bazen. Opa! Ostiralean, 5 laranja zeharkatu zituen. Ostiralean? 5 laranja. Ongi! Oso ondo! Orain bai, ongi, Beldartxo, Ez? Beldartxo, Oraindik ez? baina entzun gauzatxo bat. Jan dituzu, sagarra, udareak, aranak, marrubiak, laranjak, aski da? Bai, aski da. Bai ez ba, Beldartxo. Nahikoa da. Ez! Beldartxo, orain lo egitera. Hori da! Orain, hainbeste jan eta gero, lo kuruxka bat egingo dugu. Kanta batekin! Kanta batekin. Gitarrarekin! Gitarrarekin! Bai! Ona! Goazen, Beldartxo. Goazen, kanta batekin. Hemen eta Beldartxo jarriko dugu, badakizu zer. Egingo dugu hemen, xaska txiki bat egingo dugu hemen. Jarriko dugu, lo egiten. Oso. Egun eder batean Beldar txiki bajaio zen. Soñarlegi buru horri. Pasoan gora bera zijoan gure Beldar txikiak la. Janarian ondago adibidegiak. Suduroria beterne. Egun eder batean Beldar Txiki bajaio zen. Soñarlegi buru horri. Asmatu zer jantzuen astelenetik ostiralera. Sagar bati udare 3 arantalau marrubi. Ta 5 laranja boro. Egun eder batean Beldar txiki bajaio zen. Soñarlegi buru horri. Ez du batere lorik egin. Ez du. Txalo pixka bat.
gertatzen dena da, egin behar dugu pixkat polikia, lo egiteko, martxarekin gabiltza, polikiago. Bai. Lo egin lo maitia, eguzkiaren berotan. Naiz izan zu txikia, koskortuko zera benetan. Lo egin txiki, lo egin. Lo egin txiki, lo egin. Lo egin txiki, lo egin. Ez? Ez du batere lorik egin. Hau da, hau martxa, baina beldartxo. Entzun gauzatxo bat. Egin dugu, astelehena, asteartea, asteazkena, osteguna, ostirala. Zer dator ostirala eta gero? Ostirala eta gero zer dator? Larunbata! Hori da, orduan, larun batean joan ginen, larun batean badago eskola? Bai, larun batean badago eskola, eta baita igandean, eta baita oporretan ere, eta baita opor guztietan, eta larun batean igandean, beti dago. Ez. Ez dago? Ez dago eskola. Larun batean ez dago eskola? Ez dago eskola. Orduan, Ez da. larun batean joan ginen, zer egin genuen larun batean beldartxo? Ez dakizu? Banik ere ez dakiz zer egin genuen larun batean? Zer da? Bai? Benetan! Egon! Larun batean! Bai! Sekulako! Festa egin genuen! Larun batean, zeharkatu zituen jan eta jan. Zu nahi dezu aukeratu? Bai. Esan, aukeratu. Marroia. Marroia hau? Bai. Marroia erikiko dugu. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-txan! Txikito! Zer ez dago? Jarraitu dezagun. Eta orain, zuek aukeratuko duzu kolore bat? Esan kolore bat. Zu. Beltza ez dago. Marroia, beste marroia nahi dezu? Marroia. Ea ba, marroia, ta-ta-ta-ta-ta-txan! Madalena, ba! Eta orain beldartxok aukeratuko du. Beldartxo, ze kolore nahi dezuzu aukeratu. Esan. Arrosa nahi dezu? Arrosa egin badaukagu arrosa bat. Ta-ta-ta-ta-txan! Kastazati bat! Anatzean, kolore bat aukeratuko dezute? Esan kolore bat. Horia! Horia! Hau adibidez? Bai! Horia! Aukeratu du. Ta-ta-ta-txan! Txapara! Bien! Sandia zati bat! Bueno, orain beldartxoko aukeratuko du. Beldartxo kolore bat, esan. Berdea? Oso ongi, berdea. Hemen badugu berde bat. Ta-ta-ta-txan! Txori! Beste kolore bat edo aukeratu? Marroia! Marroia berriz! Marroia! Ta-ta-ta-ta-ta-txan! Txapela! Baina gara zer ez dago!
Orain ze kolore edikiko dugu. Atzekoak esango digu berriz. Berdea? Berdea. Begira, bin badugu berde bat. Ta-ta-ta-txan! Txapala! Pizza. Zer hori? Pizza. Piña, nola izango da hori ez da piña? Pizza. Pizza, zati bat. Pizza zati bat. Pepperoni. Peperoni. Prosciutto. Prosciutto. Salciccioni. Salciccioni. Platanoni. Platanoni. Italianoni. Italianoni. Pizza zati bat. Pizza zati bat. Yam, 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 yam. Eta orain, nik aukeratuko dut orain. Kolore bat aukeratuko dugu. Arrosa aukeratuko dugu. Arrosa, bai? Ta-ta-ta-ta-ta-txan! Pepinillo. Pepinillo! Pepinillo bat! Yam, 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 yam. Beste hori bat? Hori bat, hemen dugu hori bat. Egira, ta-ta-ta-txan, txapala-para-para-para, tapala! Olatua. Marruizko helatua! Zego xua, udara jateko! Kras, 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 kras. Oso ongi. Arrosa. Arrosa. Arrosa? Hemen beste arrosa bat daukagu! Ta-ta-ta-txan, txapala! Salchicha. Arraia. Arraia! Bai. Au! Ez dirudi, baina hori da, Arraia. saltxitxe beste bat, arraia, bai? Arraia. Arraia da, Arraia. hemen, ahoa, bai? Arraia. Arraia orduan jantzuen baita ere. Ñam, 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 ñam. Hala, macho. Asko galditzen alda. Hemen hori bat daukagu, hori bat irikiko dugu. Bai, bai, ta-ta-ta-txan, txapela. Piruleta bat. Piruleta. Bai. Ñam, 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 nik uste, bakarra gelditzen zaigula. Hemen berde hau gelditzen zaigu. Beldartxo, bakarra gelditzen da. Iretiko dugu? Ta-ta-ta-txan, txapela! Bizkotxo. Bizkotxo. Bizkotxo, txokolatezko bizkotxo bat! Zigo xua beldartxo! Zer? Ez duzu nahi? Hori da, beldartxo, zu gauza asko jangituzu, eta orduan, hau, gupio jango dugu. Aze tripako mina eduki zuen, gau hartan. Beldarra gehiegi jandu, nahi diogu guk lagundu. Orain, tripako mina du. Ai, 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 janda jan txokolatia, janda jan baizozkia. Orain, tripako mina du. Janda jan saltxitxo xafla, janda jan hamburria, eta orain, tripako mina du. Janda jan pepinilua, janda jan baitxorixua, eta orain, tripako mina du. Ta orain, nola ez ba, tripako mina du. Beldarrari tripako mina kentzeko, zeo zer aurkitu behar dugu. Pentsa dezagun. Idea bat. Idea bat, oso ongi. Idea bat. Mediko bat, mesedez? Mediko bat? Medikoa zara? Ez medikoa zara?
Ez? Erizaina? Ez? Erizaina ez? Jarraitu dezagun pentsatzen orduan? Jarraitu dezagun pentsatzen. Jarabea! Jarabea! Baduzu jarabea! Bai, karri duzu jarabea! Etxean daukazu. Ai, lastima. Ba. Lastima. Ez? Begiratuko dugu hor? Bai! Bai! Bai. Hor dago! Beldartxo! Ai! Biharamunean, Ostoa. igandea zen berriz. Biharamunean, Ostoa. igandea zen berriz. Biharamunean, baina kontatu behar dugu! Barkatu. Hor lasai. Biharamunean, igandea zen berriz. Beldarrak, osto berde bat zeharkatu zuen. Beldartxo begira. Hemen daukagu. Tripako mina kenduko dizuna. Ai. Txiki. Begira, osto honi koske egin. Eta tripako mina, kito. Ai. Txiki. Hori da, txiki. Ai, Nyam. Ai. Nyam. Ai. Nyam. Epa! Aski da! Hey! Eta orduan, asko hobeto sentitu zen. Upa! Benetan, asko hobeto sentitu zen. Bai. Beldartxo! Beldartxo? Beldartxo? Non zaude, Beldartxo? Beldartxo! Hemendik pasada? Beldartxo! Ez? Beldartxo! Ez da hemendik pasa? Badakit. Txapelean! Az! Nire txapelean! Az! Beldartxo! Non zaude? Beldartxo! Non sartu zara, Beldartxo? Beldartxo! Beldartxo! Ordurako, ez zen gose. Ez eta ere, beldar txikia. Orain, beldar handi eta potoloa zen.
Beldarrak etxe bat eraiki zuen bere inguruan. Eta han barruan geratu zen. Ba, 2 aste edo gehiago. Ya está. Bai. Ay, ma. Ay. Zer? Nik zurrunka bai zera. Nik ez dut sekula nire bizitza guztian ez dut zurrunkarik egin. Berak bai segurazki egiko duela zurrunka pila. Nik ez dut inoiz zurrunkarik egin. Nahaztuta zabiltza, beste zerbait izango zen. Zer? Egun batean, beldarrak zulotxo bat egin zuen, kuskuan. Bultza eta bultza egin zuen, kanporantz. Bultza eta bultza egin zuen, kanporantz. Eta... Tximeleta ederra bihurturik atera zen. Orain bera, gu ere tximeletan gera. Egoa gora, orain bera, egan egiten dugun dena. Egoa gora, orain bera, gu ere tximeletan gera. Egoa gora, orain bera, egan egiten dugun dena. Egan egiten dugudena. Egan egiten dugudena. Esa polita, vale.